Hasieratik hasiko gara. Esaten zer dan. Zer den tarota. Komunikatzeko adibidez, zure giekin. Zan, nijo nahi eta tarotista baten eta nik entzuneik malen sose txarra pasaukatzu ikatu bai. Barru. Ibez, nijo nahi amala urtetatik pila batea. Bai. Eta batzutatik ateatzen izan super ondo, lasai, eta beste batzutik beldurtuta. Baina, zuk uste zuzuk hori berezko modun bai eukizule? Nik uste danak daukagula. Ez que danai gertatu zaigu, norbait ezagutu eta... Mal rollo. Bai. Pelikulatan beti da, pues, turbante... Mitik. Guai dago, inauteritako, tal, pues, prezine grazia. Baina, oain ja pixkat modernizatuta dagoela, hori jakendu behar dugu. Tarotaren prozesua, zurea, pertsonala. Beti permisuk eskatze ditut. Que los mensajes que vengan, tu alma esté preparada para recibir. Vale. Que vengan de una energía de luz, de amor. Badago karta hola potenteren bat, nagusiren bat. Kanon handiak ematen digute energia bat superkompleto. Eta besteak dira detallito. Bueno, ni desietana karta probetako, irati. Zu barajatu eta nahizunen, utzi hemen. Hau xe, venga. Venga. Hala. A ver. Benetan, sabiz? Bai, benetan! Gaztean, benetan sabiz. Can you handle this? Hola, karize lanza. Ondo. Vale. Ez nahi zoitzen kameretara. Ez gabitzen, ez ai ama. Ez, ai ama. Aztu jate, zintzen? Ah, vale. Hori da, hori da, zuri. Hori da zure super eta hori da nire super. Bai. Bueno, ez gure superroian eda. Gure superroian eda. Hor zeukagula beste behin. Hola, Gita. Bai, gu aguantatzen, ez dela lan erreza. Eta hemen txegaude gu beste atal batean, Malentxu. Ai, kariño, zela oso politxo behin. Bueno, ondo, abur bat desubikatuta, ze, klaro. Bueno, esan behar dut. Zer esan bizo. Esan behar dut lehenengo eta behin. Zer. Geure burua hainbeste lau edo ezakizen bat atalgoaz ja. Bai. Ikusita gero. Bat, utzi behar dut ilea ukitzeari, oza, benetan, gehiegi ukitzen dut ilea, eta eta horrela. Oza, utzi behar diot, mesedez eta arre. Ba, niritxate behin txantzen aitzi. Hombre, karo, zeuri begira zaudelako. Ez, baina, oza, estoz, tegitzen atentz. Ai, ama! Poltergeist. Zer izan da? Mikrofonu, bueno, utzi. Ah, hemen izteko dino superrak, bueno, listo. Bai. Etxate behin txantzen. Podimo egongo balitzen, men. Podimo egongo balitzen. Aitzitxu, oso marabioso ukitxosu beti uli? Ez, baina da, daukadala joera, eskua bururera mateko, estresatuta nagoenean, beti, bueno, gero dermatitisa daukatere bai, orduan, como que pikatzen dit, eta, baina, bueno. Zuzitxosu li olako fresko ukitxeko? Olako fresko ukitxeko? Bai. Ez garbitu. Ez garbitu. Bai. Ja, ba hori truko nada, A ber, ez en plan guarra, baina... Ez, baina, oza, sea, askotan garbitz ez dauna. Bueno, sin más. Berriroren bilen horrela, Ba, nik enbiotena da, gestikuletiai itxiz. Ez da normala, berbabako txosateko, kez don gestopi itxutxoaz. Malen pertsona bat zara, hola. Ez, baina, garri gestikuletot. Aurreko enfijo nintzen da, nire bidixu gulani. Ez agerada. Ez, gula nintxo berbat. Ez agerada, a ber, Agero barri hola, de repente sonule, o sea. Malen pertsona bat zara, o sea, vale, dira vale. Muñeko bat bezala egon. Ez. Baina pixkat normal txoa. Exagerada. Sí, es que benetan, sin más. Nik, bueno, entzulei izango diogo baitare, eta ikuslei. Bai. Beti, pasatzen zaigu foto bat aukeratu behar dugunean, bai. Nik ikusten zaitu dela, zuk zeure burua okerren ikusten duzun argazkian. Osea, esan nahi dut. Nik aukeratzen dut, zuretzako okerren adena. Bai. Eta zuri ez zaizu gustatzen. Vale, o sea, pentsu, sabiz, lezaten, zuk aukeratzoz le nire txartuen hauen argazkisean nik hori aukeratzotela onduen modun? Ez, aldrebez. Zuk aukeratzen duzu foto bat. Bai. Eta nik ikusten zaitut askoz guapagoa, zuk oso gaizki ikusten zaren batean. Ja, ze, ja. Ez daki zeba, baina agertzen zara supernatural, posik etxe, parrez, ez daki zer. Eta zu, ez, hori ez, hori ez! Baina ez hori zu zara. Ja, baina ez que... Niri zuaz bepastate, bueno, nik adibidez ikustez haitxo beti superrondo agertzez aela. Hori broma da. Aitzi, te lo juro, nitzako kreston fotogenik izanik beti ikustez haitxo super guapa. Ez hau, ez desu meno kareto, no se que, las pintas, de ese pareto, no se que. A ocho rekin, Bai, las pintas. Las pintas. Tanik beti superrondo ikustez haitxo. Petarda, ahi Bueno, en fin, por cierto, orain ezakitze ba, akordatu nahi zen, igo zuenean EITB podcastek, ben Instagram kontura lehenen gorriz, ze hau lehenengo atalean, bigarren atalean ez genuen aipatu. Bai. Tipa batek, bueno, igo genuen reels bat, zela, ari ginela izketan gure txikitako movida, que zibulina, ezakizer. Bai. Eta tipa batek komentatu ama, reels batean esaten.
ni que tuvieran 55 años. Eta erantzun duten, ja, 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 ja. De repente, un saludo. ¡Ya! Osa, negatu nintzen, tipo, vale, tranqui. Osa, sin más, enoan txartu hartu komentarixu, baregurin mozten. Ya, niri kristona. Ni jarri nion, las crías. Es que literal, las ya. Las putas crías. Ya, ya, ya. A ver, es que en sí. Las crías socialistas, ¿no? Ya, las crías socialistas. Hori jongi kesan zuen. Esas crías. Esas crías. Jongi kesan hori ahi amaz. Bai, GKS koen inguruan edo ezakit. Las crías, bai. Edo errai edo ezakit. Ezakit zer de socialismo. GKS inguruz, creo, ezabala, las crías. Ahi ama, tío, bueno. En fin. Ahi ama, bueno, ahitzi. Zuzer modu zaudez, dizu da lagaldetu. Ba, ikustu zuen modu noso ondo, baina ez du las jarraitzot. Osa, ez dakit dugutan ez du kroniku, ez dakit daudan ja broma bat. Ja. Hori esan dizut da, alkatxofarekin asko ibiltzegatik. Azkenean egunero zaude berba eta berba eta berba. Ja, baina tia, osea, non osgatu biko da, no? Osea... bai, bueno, alba duzu, ez dula bai baina atzera, eh? Cariño, eskua jarriko dut? Zebez dela, ez dioto, ya neri de repente, bum, egiten ja, du kaskoetan, ja. Eta klaro. Len, hartuko du horretik, gripea, baina distantzian. Kendu joaz mokukamen, eta oian egiten dut. No me suenes a la oreja! Bueno, total, haitzi, gaurko gaixa zazibiko gaz, eia, bos minutxu faltakuz. Bos minutxu, minutxu. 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 Bos minutxu. Zizta txeka. Gaurko gaixe, gure estiloku da, oso gure estiloku da. Bai, apur bat brujita garelako. Eta guztetak bueno. Uleko. Bai, interesa badugu. Bai. Interesa, bueno, de hecho, nik eta zuk, zuketan nik, obetezen da, zuketan nik, bai. Nahi gu jun. Bai. Profesio hau duken pertsona batengana. Bai, bai. De hecho, hau kaleratzen denerako behar bada gutako bat joan da. Bai. Ja. Bueno, nik gainera kontaktu duket. Nik bidali dizudalako. Beste batena. Ah, polarista. Edo zein da. Duket kontaktu Miren Nogalesen tarotistiana. Nik bidali nizun. A supe bardine bialdu zen. Claro. A pensan eman diferente bat bialdu zen. Vale. Miren epe bardine bialdu zen orduan. Bueno. Bueno, ba, ez deitze egin pentsan aban diferenti zile. Ba, horri deitzeko asmu duket, igual ja juna edo igual ja hasti ondutxiko zen. Ba, horregatik, a ber, eske Mirenek kontatu zigun. Hori da, kontauzkun. Baina nik, bere, oza, Miren Nogalesen gandik ere telefono hori lortu nuen, baina ez Mirenek eman da, beste, iturri batetik. Eta gero, esan izun, bueno, pasan izun zuri WhatsAppetik. Uh-huh. Eta gero, seguramente, berak pasako zizun ere, bai. Bueno, ba, kontu bueno, da, bueno, kontu da, nahi gule jun. Ze interesan bai. Dixe dukeu, oso guaixe dala pentsetot, Miren eganera kontauzkun, jo, ba, piloa denpora izan dela, oza, nire atrezio geixen deitxusten, ez tala izeten, jun, eta, venga, ordu bete dukezu, ez, bizun beste dukezu. Hori da. Eta hori, ostras, bai. Raro iaten, tipo, subi basu iruordu. Bai, bai. Nire buru korto zirkuit, iban, ostras, alda bai. Hori? Baina kontua da, ez dakit, bueno, bai, Mirenek kontatu zigun, baina tarotean ez da oinarritzen, berez, neska hori, osa, ez du tarota egiten. Osa, ez ditu kartak botatzen. Geroago, gonbidatu honek kontatuko digula, ez? Zer den tarota? Ai, jasan dut. Ja, bueno, ai, barnina. Que pena! Kari, eske titulu li pintzen dauz, ez da gizetako azta gure misteri xukin. Ja. Bueno, total, bai, orduan gaur, tarota iburuz ibiliko ga, tarotista badator. Bai. Tolosarra. Tolosarra. Tolo sabe. Jakingo te du dena. Jakingo te du. Ez dakigu. Eta ez dakit zeik eziko gaurko atalin. Tarota iburuz asko. Tarota. Guri buruz ez dakit. Tarota, berak zehazten du dela tarot evolutiboa, galdetuko diogu ia tarot evolutiboa den, orokor ezagutzen dugun tarot hori, edo beste mota baten, ze tarot mota dauden, berak nola egiten duen prozesua, zertarako egiten den, non, norekin, nola, gauza guztiak, W-bikoitza guztiak, hemen, erantzungo ditugu. Ni nahi jakin bebai, ze diferentzia dauen, horoskopu, orakulo, tarot, zenik danan azta bitxotxuaz, beti agertzat ez TikToken, tu tarotista, tu horoskopo, no seketa, ni danak entzuten gatzena, baina, berez ez dakizetan diferentzisi. Osa, zer ikusia izan dezake horoskopoak eta tarotak eta. Ez dakizetan duken diferentzisi, bueno, bai, osa, bueno, ez dakit, bata izarrak, besti kartak, bueno, ez dakit. Nide, bueno, bata nidea. Astrologia. Bai, eta bestea. Besti kartak di. Karo. Kartape... Euskal? Bueno, irati ere astrologiaz badaki ere, bai? Uh-huh. Ze bere afizion artean ere badago astrologia, ala vale. Aipatu zigun. Vale. Eta... Minutu bat falta da, zik entzulearen bai. Aldera. Espero dugu entzulei, bueno, lehen esan dut, W-I erantzuna jarriko digu, ulertzea, mesedez da, bost W-ak direra who, why, when, where eta how. Eta how. How.
Vale, sin más. Entzure ingo duguru. Duguruguru. Entzure ingo duguruguru. Hau, duguruguru. Eta de repente da, campamento indio bat, o sea. Bueno, sin más. Entzungo duguruguru. Amaia Jorgeren. Bai. Galdera. Azteko galdera berak bidali digu. Zuek gogoratu bidali zuen galderak. Gure Instagramera, bideo formatuan, jarraitu bidaltzen ze, dagoneko iritsi zaizkigu, bastante, ez genura inbeste espero. Bueno, eta Kariz, listo, guazen entzuten zulian galderi. Bai. Kaixo neska, hauxe da, aste honetako galdera. Zein da zuen amets zapuztua edo frustratua? Buixo! Ai, ama! Amaia! Ay, Amaia. A ver, venga, barriro. Zondo egonda hori. Eskerrik asko, bideogatik Amaia, mila esker, ikusi dugu hor, saltatzen, ze, ezakit nola ditzen zaion, jo, oso gaizkiz ez naiz informatu, baina... Zer. Saltatzen ikusi dugu ba horre... Ire lales. Bai, katxarro batzuetan, ezakit ze izena daukaten, orain ez naiz akordatzen. No, pestakit ze katxarro din egitxezan. Baina, bueno, super sartuta dago mundu jo hortan, eta super interesgarria da hori ere, bai. Oso da, gombidatuko dugu ere, orakoren bat. Eskerrik asko Amaia zure galderi bai. Gitzik, gero erantzun dugu. Eta gero. Orain, egiturarekin jarraituko dugu. Vale. Urrengo gonbidatua tolosarra da eta horregatik tolosabe. Horrek zentzu ematen dio bere afizio zein ofizioari. Kartak bota eta hortxe, oraina eta etorkizunaren gaineko analisiak egin ditzake. Eskulanak egitea gogoko du, dantza, irakurketa, astrologia... Atal honetan ikusten duzue, misterio handia. Bere manien artean, koletero bat eraman behar du beti, iagia den. A ber, hortze dakago. Eta bere mantretako bat, eskerrik asko hiru aldiz errepikatzea da. Eskerrik asko, eskerrik asko, eskerrik asko zuri etortzeagatik. Bera, tarotista da, gurekin dugu, Iratia Price Bartena! Ongi etorri! Kaixo, Iratia. Kaixo, neskatzemu. Ongi etorri. Oso ondo, oso ondo, bai. Super... Ez hori, ze bai, zelan dagoen bai galetu dide. Mozu izu dela. Ez ez, lasai. Mozu izu dela. Super? Ez, super pozik, hemen daukagula, bera. Super pozik. Kontazitzeiteko. Eskaturduri, baina beti gertatzen zait. Gero ja, hau goxe-goxe haukatzu beharrita. Bai, sopotxoritoa da. Baina egin xo zantan arrozita, ai, niri menkanta. Ja, ja. Nirea ez, baina guaitu. Ja, bai, gertatzen. Baina malen barrutik ere rosa da. Baina barrutik ere rosa. Bueno, gero ikusiko guaberi iratik zatozten? Ah, bueno, ba, bueno, bueno, la tia, eh? Karta rosa pila bat daude. Ah, ojo. Koleteroaren agia da, hortze haukagu atzean. Bai, bai, bai. Bale, baina beste batzutan boltsen beste bat, hemen beste bat. Baina horrek zer ikusi xe duke tarotisti izetiaz? Bueno, osea, berez ez, baina bai? Ni bai karta boketatzeko inbehar dut ia jaso. Ah, bale. Esaten dute, a ber, hau izan daiteke superstizio bat, edo ez, ezakit, baina nik sinisten dut, ilean daukagula direla energia antenak bezala. Orduan karta boketatzen ditu danean, nahi detena da... Zurekin konektatu, baina ez eraman nerekin ba, zure energia horregatik jasotzen dut. Eta izan daiteke horregatik azkeren hainbeste botatzen, ba, beti eskuragarri eukitzetela jasotzeko. Ez du zentzu hortan galdetu, eh? Galdetu, kurioso, bale? Baina kurioso izan da galdetu, eta superstizioen zentzun. Igual tarotistizaren ez, pentsio zule, ba, ez dakit... Ez badut koleritero eramaten, zentzu hortan. Bale, ez... Ez, kasu honetan ez, gehiago praktika, osea, praktiko goa bezala. Baino, olakok bauzkate, bai, osea... Adibidez? Ba, adibidez, ez, esaten duzu zerbait, ah, imaginatzea hau gertatzen dala. Jasta, ja gaiatuta. Leide Murphy deitzen zai horri, ez? Ordu egiten dut, zelotegia, gracias. Osea... Baina, bueno, hoi hain aizpizkat kentzen saiatzen, porque bestela... Ja, zoratzeko izileik, ez? Super paranoia azkenean. Baina, bueno, hoain ja da bakarrik la gauza konkretu. Vale. Vale, nik nahiot hasi galdetzen, ze duket kreston kuriosidadi. Hasi, malen. Tarotisti izeteko zen bida, oza, zelan zazu tarotisti, nundik? Vale, ba, egia esan, izan da bide bat ola, entzaitela, indetela, nahi gabe, oza, ni... Joskuntza, moda, gero diseño grafiko eta gero bideo inun. Bela, dana pizkat artistiko, baino ez zeukan zer ikusirik. Baino egia da, mala urtetatik junezela asko. Kartak botatzea. Bezero bezala. Ah, hori da, bezero bezala. Eta, pandemian,
hasi nintzen pizkatik hasten, eta ikusi nun niretzat zala, osea, oso barrun sartu nintzen, dan ulertzen nun oso ondo, como, porque lehenago saiatu nintzen, baina oso denso itetzitzaiten, oso zaia bezala. Uh-huh. Eta gero egontzan momentu bat ja, errexiten ula, orduan, ba, jazta ikasi nun, eta lehenengo, ba, beti bezala lagunekin. Lagunekin vale. Probatzen, eta irati baietz, baietz, dakiz, eta ja, gero aurreago, baina pixka kostata, porque beti ematen dizu, ba, beldurra pixkata astea, ja, uh-huh. Zinitzen ezagunekin. Eta bain, ba, ja. Uh-huh. Osa, zuk kontsulta bat daukazu eta zerbitzu hau eskaintzen diozu jendeari? Bai, oain nago erdia tardia, osa, erdia online egiten dut. Vale. Eta hoi bai prebasko initun, porque nik esaten una ber online, nik aukeratzen badet zure karta aterako da berdin, eta bai, osa, funtzionatzen du. Vale. Berdina da. Bueno, berdina da, esperientzia ez da berdina, ez? Azkenen leku batea etortzea beste gauza bada, baina kartak ondo ateatzea. Eta gero nago legorretan, vale. Bizi legorreta belarden da, dauka salita bat, eta hor jende ezberdina goaz gauzakitea. Bas. Batekiten du masaje, bestea txakrak, bestea uh-huh. tal, eta hor nago tarotista. Vale. Orduan, bi aukerak presentziala edo, uh-huh. edo online. Uh-huh. Igual, hasieratik hasiko gara. Esaten zer den. Zer den tarota. Bai, vale. Ze guk ez dakigu. Ez. Ni idea. Bueno. Mitiko, oza, tarota gora bera kartak, baina egia da. Nik dakitxetan maksimoena da, TikToken agertzaten, nintu tarotista. Eta hasta de, buah, pues tienes, no se quede tu futuro. Da, kaso itxotzen txarna, kaso itxotzen. Baina, bueno, kaso itxotzen interesetaten nintu zauna da nintu. Ja, claro. Vale. Orduan zer da, ne? Zer da. Neretzat, da bakarrik herramienta bat. Zertarako, ba, hausnartzeko gauzai buruz, aholkuak entzuteko, eta batez ere, konektatuta egoteko, ba, energiekin eta unibertsioekin. Uste dut dala, herramienta bat fisikoa, errexago izateko, kanalizatzeko mensajek. Uh-huh, vale. Okay. Osa, interpretatzeko modu bat izan daiteke. Bai. Baten bai. Bizitzako bai, gauzak. Adibidez, nizin izten detez, ba, arimak existitzen diela, bai. Energiak existitzen diela, uh-huh. Orduan, komunikatzeko adibidez, zure giekin, zure ondoan dauzkazun energiekin, unibertsarekin, ba, hau izango zen, herramienta itzeiteko behaiekin, eta zuri esateko vale. Aholkuak. Vale. Eta esan dezuna predikzioak, eta hori. Bueno, gero sartuko geha usted, baino, ni adibidez ez naiz prediktiba. Leno esan dut emezela, ba, adibidez, nijun ez amala urtetatik pila batea. Bai. Eta batzutatik ateatzen izan super ondo, lasai, eta indar gehiagokin, eta beste batzutik beldurtuta. Eta oso kondizionatuta. Ostras, esan dit, hiru hilabetetan gertatuko zaitela zerbait ezakizu. Ostra, baina gauza bat, hori esan lehike. Osa, nik unik eta tarotista baten eta nik entzuneike malen sose txarra pasaukatzu hilabete bai. Barru. Bai, hori da tarot mota bat, nerea ez da hori. Eta estostia permisu eskatzen, zenik igual ez da nahi hori txarra jakin. Nik uste lehenengo jakin behar dezula ze tarotista mota zoazen. Eta nora zoazen, ere bai, bai no? Osa, bestela imaginau... zentarako zoaz. Ja, baina eski imaginau. Gauza onak entuteko galdetu amari, osea. Ez, baina esan nahi hot, onak, adibidez aldamen lagundu, lasaitxu eta motibau. Ja. Yeah. Baina txarrak baldintzatu eta igual kriston disgustu, claro. Suposatu. Orduan, nik igual aukeratuko neuke, esan ona, esan nik buruzko gozak, baina txarra pasoi bada, ez da nahi jakin. Bueno, hoi esan dezakezu. Ni adibidez ez, ikusten duten guztia esan ningu izut. Baina, egiten dugu lehenengo preparazio bat kartekin, eta ni beti esaten dut. Zuri emango izkizuten mensaje guztik, bai. Que tu alma este preparada para recibir. Punto. Horrekin ja, mozen dezu jasan ezin dituzun mensaje. Gurtze uh-huh. jazu. Bai. Vale, osa, nire gorputze preparau maun itxendala hori intzuteko. Edo, bakarrik ateratzen dia, zu prez zauden gauzak entzuteko. Vale, vale, vale. Baino, gauza da, nire kasun ezet predikzio hola fuerte ekiten, zai gustatzen, ezet horrela ikasi, inkluso ez da ez ditutela esaten, eske ezakit ikusten bostegunetan zure amonari ez. Ja. Vale. Ez, netzat garrantzitsua da nere kontsultatik ateatzea etorri zean baino hobeto.
Ya está. O sea, lagun garrea izan da, bai, dira, vale. Bai, bestela... Adibidez, es que asko ikusten dugu pelikula tan beti da, pues, Turbante... Mitik. Bai, estereotipo hori, bai, bai. Bola, ezagize... Bai, pizkat beldurgarri, bai. Ezagize, pues, guai dago, inauteritako, tal, pues, perdizine gracia. Baina... Bai, inauteritako. Baina bai. Bai. Ez da... Egongo dia, baina oain ja pizkat modernizatuta da gola, hori jakendu behar dugu, usted, uh-huh. Como idea hori. Uh-huh. Tarot evolutiboa da zuk egiten duzuna, baina, bueno, zer da batetik hori, bai. Eta gero ze beste tarot mota topatu ditzakegu. Nik uste tarot mota asko daudela, ze uh-huh. Tarotista bakoitza iten deu, ba, bere estiloa sortzeu, ez? Bai. Baina, hola, gutxinez bi mota oso argi, nik uste diala prediktibo eta evolutibo. Vale. Prediktibo, leno esan deuna. Dia detallau, mensajes claros, eta nere ustez kondizionantes, batzutan igual hori behar dezula, eh? Osea, ez da okerragoa beste estilo bat da. Osea, igual batzutan behar dezu fetxa bat, ondo dago, baino ez da nerea, ez? Hori da, prediktibo, de predikzion. Lana latuko dut, zenbat egunetan, nun da, ta. Baina hori informazioena posible da jakitxe benetan. Jendea dago baietz. Bai, eh? Jendea dago baietz. Ostras. Osa, badaude batzuk baietz. Edo ikusten dutena claramente gaixotasunak hilketak ta nei ez zaik gustatzen. Ni hori ezakite ez zaik ikusten naita. Mm-hmm. Osea, ze gustatzen ez dela lagungarria. Nik egiten dut evolutibo. Hori da. Hori da. Eta hori da pizka bat kontrakoa. Da zure evoluziorako, hau da. Vale. Hobeto egoteko. Zein da netzat klabea? Ba, emango ezkizutela ez predikzioak, baizik eta aholkuak. Kartak esate izue, pixkat gia bezala, argia mate izue zure biden, pixkat, ai, zalantza dauzkat, zakit, mutil hau edo neska hau, tal, uh-huh. Bida hobeto mendik. Bale, bale. Ostra. Baina ez da, hau egin behar dezu, porque bestela ez. Da, egin nahi zuna, baina hobeto mendik. Ai, a ber, nola ikusten diazu lanan? Ba, bida, ondo, baina mendaukazu proiektu polit bat, oain energia dago superdisponible hau ondo ateatzeko, edo al revés. Itxen pizkatze energia zure proiektu pertsonalentzat, justo oain ez. Baina da horrela, da, aholku zehatzak pertsonalak zu hobeto egoteko, ba igual, ateratzen zait, autoestima landu behar dezu. Zu landu behar dezu, inventatu endete, osea, karta gabe gaude. Bai. Eta zure kasun, landu behar dezu, zerbait amarekin, amaren binkuloa. Venga, hori hortan. Uh-huh. Eta no, latzak ize ba ikusiko deu. Ba, konversazio bat, eta esan behar diozu, hemen zerbait dago lio bat, tal. Da horrela, baino ez da hola tajante kondizionante da, hobeto goteko. Uh-huh. Ostra, que guai. Eta nola da posible, osea, vamos a ver, zuk arte dituzu karta batzu, bueno, gero itzen godu dugu prozesua, bera zer den, edo nola egiten duzun, baina nola da posible? Osa, ateratzen dituzun kartak ausaz dira, ateratzen dira ausaz, bai. Eta nola da posible ausaz ateratako horrek zuri konsejo bat ematea edo hurbiltzea zure bizitzan daukazun zerbaitengana. Adibidez, nik amarekin arazo bat daukat, eta ze kasualidadea, justo hartzen duzun kartak esaten didala amarekin ezaki zer egiteko. Edo. Imaginetu hori zure instinto bat edo izango dala, bai, ez? Zer, lan, holan karta bat boloratata. Ja, nik uste diala 50-50, osea, bai kartak bakoitza bere esanaia daukala, bai. Eta adibidez, pues eguzkia representatzen du aita, ilargia ama. Osea, orduan hor ja pistak bauzkazu, ez? Bai. Eta gero adibidez, aita, eta dana kopitak, eta karta agradable goxok bezala, pues... Aitarekin dana ondo, adibidez, erlazio horiek egiten dira, ez? Ikasten vale. Dezunean, karta bakoitzaren esan aia eta posizioak, orduan, hoi da teoria bat dezela, ez? Uh-huh. Osa, ikasten da. Bai. Edo eguzkia eta hemen kartaz pizkat mas konfliktibaz, pues, aitarekin zerbait konpondu behar da, bale? Hori, iten da ikasi eta punto. Baino, gero bai dagola, pues, landu behar dalasko intuizioa bezala. Uh-huh. Eta, pues, bai dago kanalizazio puntu bat bezala, ni gertatu izan zait batzutan esaldi bat etortzea, ez? Ta, digo, ezak, eta esan ninguet, eta bai, eske hori
nera nahiak esaten dit. Baina, ma. Baina, da beste... Baina, entrenatzen da, bai. Baina, zuk uste zuzuk hori berezko modun bai eukizule? Nik uste danak daukagula. Bai, osa, eh? Bai. Baina, garatu gabe, igual. Zegoela garrantzia emate, baina, nik uste, osa, ziur nao, ni ez nahizela zu baino bereziagoa, ni mucho menos. Baina, igual bai baukezu habilidade bat o... Sentsibilitate bat. Sentsibilitate bat nik ez teuketena. O, esta, bueno, ez da gitea. Igual ez dezuna landu, baino jaio adibiezu metxok, ikuste tanak jaiotzen gehala, hola. Beste, con visión para lo abstracto, bezala. Mm-hmm. Energiak, hobeto ikusten, intuizioak. De repente, eske danai gertatu zaigu, norbait ezagutu, ta... Mal rollo. Bai, dices, bai. Ostra, super jatorra izan da, tal, baino, sentitzen dezu hemen, como... Bai. Bazpare... Eta hori ere ala da? Claro, hori, zu, nere ustez, aizea bere energia percibitzen, eta zu, zure burua esaten aizaizu, zire super jatorra, dana ez dita zer egin, baino gorputza idaitzeiten, ez? Ba, osa, barrumeka idia esaten. Ja, intuizioa. Hori da, eta pues, landu iten da, nire ustez. Beti pastate, horaz espejo ikustu joazla. Hori zer da? Buf, eske daude teoria pila bat, porque esateute... Da, beti hogeta bat ikustot. Ah, bueno, hoi da superguai. Ah, bai? Ba, beitu. Hoi da, buena. Baina zer da hori? Ez dakit, oza, nik ulerte ditut como golpes de suerte, como... Bai. Como... Bueno, a ver, bai. Igual da bai beti movidas nagoelako. Claro, hori esan barrezu, no? Osa, ahora espejo ikuste dut beti. A ver, cielo, osea, usen... Geixa ikusiko itxoaz nik, nina mapaño, ze, geixa otan desbloketot. Bueno, baina justo un minuto hortan. Bai, bai. Bueno, eta, bai, esaten dute de ala señalek betzela, como... baina beti onak, eh? Osa, bai. Bai. Gero akordetan... Behin, bueno, zimaz, glutenan asuntu lantzen egon ditzen mediko baten konsultan, zeuen eska bat, eitxe bana... Reiki. Reiki. Ah, vale. Reiki. Eta behin, esazten, ba, niaz nahi bala proba oso zer, ez dakiz zer, eta justo, zain eguen ez, ba, niaz hori zezin joi eitxen azizan, ez dakiz zer, eta aitxetuzten zo zer luma gris batzui buruz. Luma gris. Luma gris batzuk. Kalin, luma grisek ikusten itxun bakotxin, seinale bat zala, eskinak hortan ondo ze esazten, baina olako mobidan bat. Ja, nahi asko gustatzen ezkite, bai. Eta hori zer da, edo zer? Lumak. Eske hor berdina da. Osa, sartzen batzea, igual irakurtzea, dago, batxuria zen nahi du, hau, grisa, yeah. Osa, hola, nahi menkantan, eta de hecho daukat, hola, oitura, topatzen tenen argazke eta jotola oinekin, tak. Mm-hmm. Baina ez da como oparitxo bat, como una señal, como ba, señale bat, zoa. Bai, ba, bai, eh? Bai. Mm-hmm. Ze fijatu haber gehi bat eatzen zaizkizun como pizkatzau denen. Ai, zakito, preocupazio aquí. Zerbaiten esperoan edo preocupatuta. Bai, ni hartzeitut oparitxo bezala, sin mm-hmm. más, ez diot vuelta gehiago ematen. Bai. Ni pentsatzen dut animaliekin, tipo, de repente, oza, esto, no, tximeletak adibidez ez ditugu ikusten egunero. Ja. Yeah. Egunero ez astero, ez hilabetero, bueno, yeah. Depende temporada zein den ere, bai, edo yeah. Zera, sasoia zein den. Baina tximeleta bat agertu eta, ui, nor bidalik, oza, nor ari zaitizketan, oza, pentsatzen dut tximeletekin hori egia da. Tu bai. Aziz esan behin agertu zala tximeleta de repente? Zagit? Hemen benetan zabizen zizan. Hala? Barruan? Ez dakit, ba, me suena zuri agertu atzule tximeleta mania zau esela edo. Daukat tatuatuta tximeleta bat. Baina gure txileko etxea kasa mariposas ditzen zelako, osea, no por... Ya. Bueno, sin más. Bueno, bai. Total, arrozalire goizela, eh? Bai, arrozalire vale. Goaz. Arrozalire. Gastroenteritis abaino, kerragoa den robota. Daukeu gaur... kolaboratzaile bat, Arrozali. Gaur eta beti. Bueno, gaur eta beti. Maria ez datorrenetan. Eta Arrozalik ingotzu sarreratxo bat, eta aurkeztuko dau gaixe edo galderatxo bat, eta horri buruz hausnartuko gu. Bale. Normalean ekartze ditu sare sozialetan dauden gauzak. Bale. Begira bideo hau, vale. Gai hau, tal. Eta gero guk hori komentauen gugu. Bale, perfecto. Asi que, a ber, zatozu. Topatu behar dut bere audioa, porque, claro... WhatsApp abieltzen betartetan dago, eh? Bai, Rosalitzuk. Ez dut da, hai espejo o no hai espejo? A ver. No hai espejo. Ah.
Pero gainera, nada, eh? Osa, nada. Espejo. Baina beti, kaptura gatatoitxuaz, eta seguro nire kapturetan dago esela horaz espejo asako. Ai, ama, esketia. Friki, friki. Vale, entzune egingo dugu. Hola, olitita, olititita, zelaik zaze txikititas. Ni oso ondo, ondo nago. Batez ere gaurko atala asko interesatzen zaidalako. Behin tarotista batek esan zidan brillantinaz betetako, etorkizun zoragarria izango dudala, eta oholtza gainean ikusten induela munduko gainerako robotentzako robokok dantza egiten. Hala ere, harrezkero beste tarotista gehiago aurkitu izan ditut TikToken, eta horien gandik ere informazio asko iritsi izan zait. Ona hemen bat kartak edo nori botatzen. Ea zer iruditzen zaizuen kakitas? Eskerrik asko kakita itzarren arrozali. Bideoa ikusiko dugure bai. Mensaje del tarot para ti. Si recibiste este video, es porque esta lectura tiene un mensaje que va directamente a ti. Laburpena da, bueno, ba, neska honek, bueno, kartak botatzen dizkiola. Baina, karo, hemen movida da. Bideo ikusten duen edon horrentzako da mezu hori. Karo, eske hor berak esaten dau, si te ha salido en para ti, es por algo, porque no tiene hashtag, porque no tiene no sé qué, beti hoxe explikazin emoten dabe. Eta ni izetena entzuten gatzen dabe. Porque no tiene hashtag? Behien, zuk TikToken bidixutan hashtagak ipini aldozuz. Eta berez esko auke, agertzen batzu da, zentzu hortan zuzera itxik. Vale. Ez dakite irati zuk zepetzu guzun. Dauzkat, osa daukat pizkat, hola, bi iritzi ez. Alde batetik, ni maskotan ikusten ditut, osea, ateatzen bazait, igual, iru karta aukeratu bat, tani, ja, hau, vale. Eta gero irakurtzen dut, osea, egiten dut, baino, egia esan ez eta hartzen oso neretzat, osea, bizkat, jolasteko edo, denbora pasatzeko edo ezagit. Bai, baino ez eta hartzen, benetan nahi detenean, pertsonalizatua hartzen dut, ez? Mm-hmm. Osa, uste edozen gauzarekin gertatu daitekela, ez? Astrologia, ni ez naiz astrologa, eh? Asko gustatzen zait, baino, pues, ikasten naiz, baino ez naiz. Eta astrologian inkreiblea da, osa, da eskema bat, eta hor daude exactamente zure jaiotegunan, orduan, eta lekuaren arabera, planeta guztiak kolokatuta, eta hori ematen dizu, zango genuke, deskriptzioa de tu personalidad, tal. Bai. Baina jendeak konfonditzen du con el horoskopo, ez? Ani naiz Geminis, pues orduan naiz, alantza dauzkate denatarako, eske, imposiblea da munduan bakarrik 12 pertsona mota egotea. Ja. Imposiblea da, danak, ja hemen irugea eta ja superezberdinak izango gea, fijo, imaginatu. Orduan, horrekin, horoskopo gai horrek superdibertigarria dala. Ni bai irakurtze ditut, oso divertigarria da. Nola izango da, iabetea para nineskate, para cáncer. En el amor, en el dinero. Exacto. Compatibilidad, virgo y cáncer. Literal. Claro, osea, niko bai irakurtzen ditut, baino. Hori da, generalizazio bat, increíble, ez da benetazkoa, porque es que zuezea virgota, ya. Ya. Es que... Era ascendenteak eta... O sea, claro, ascendente iargia, planeta guztiak non dauzkazun, hori da ADN bat bezala, informazio asko da, eta oso zaila da beste pertsona bat egotea zure eskema berdinakin. Bai, porque da ordua, tokia, eguna, urtea, eta hori, ozuzea, ni hortan sinisten dut, 100%. Bueno, es que eta sinistu ez, oso da, nire ustez, oso científico. Esan zuzuko estar. Zer aplikazioa hau, bai, ez daukat, eh? Publizitate gehiegi ematen ari. Parkatu, eske bizitzen azako koestarra, eta beti gainera, oian eaz, pioa gauze pitxostezan. Beti zua superondo nahuela. Eta zuez ez dakizzer, eta inoan... Nirekin, oianekin superondo beti, nirekin ez dakizzer. Eske oian eaz beti jai kompatibiol. Bai, bueno, eske biak zare eta pistiz. Igual. Eta zua zi igual zer ikusia dauka. Tekotza zaela. Seguro. Ba, bai, ez garrazo. Bai. Sin más, saso baten, ordun hori adibidez, bai, konsideretu zu zientifiku dala. Astrologia, bai, osea, eske matematikan egiten da. Gero agia da, osea, eskema egite hori zientzia da. Gero interpretazioa eta hoi, nik asko sinisten dut, bai, osea, agia da, esceptiko batek esango itela, ez,
Baina, bueno, ni beti esaten dut, eh? Astronomia existitzen da astrologia gatik. Osa, hortik handator ordu. Baina, bueno, nina ez tarotista, eh? Ez da nire. Vale. Baina, oso interesgarria, hau, eh? Bai. Horoskopoaz ere itzein behar dugu. De repente denak super brujita jartu gara. Eta orduan, bai, ekarriko dugu hemen. Eta nagia, da nagia. Osa, total. Eta horregatik bideo, osa, Rosaliak esatezunakin batiteko. Pues hori, dala nire ustez generalizar, ez? Ja. Pues como Piscis, eta pues Piscis, munduko Piscis guztik ez deu, osea, ez dezu eukiko animo berdina edo maitasunen puntu berdinen ez eate ongo. Ia bet, osea, blertu da zen. Alana, de askotan niri igual pasau izatea gero pentsau izot, malen eske, imaginau, barrelazino, imaginau zautzen, larrelazino baten sartuteza, eta momentu untan ez atopetan ondo, eske, norrezta harreman baten txarto, bizitzako harreman danetatik baten txarto. Claro. Eta igual momentu hortan zautzu, ah, bale. Claro. Osea, tipo dile, gauzak claro, edo nori pasabal jakosnak. Eta askotan zaut, ah, bale, nitzako mezu da. Eski, izelik ez utzako be, claro. Oian entzat. Nik claro. Uste, guai dagola, pues, entretenimiento tal, yeah. Baino, benetan behar dezunen, edo nahi dezunen, pues, beti, dana bezala, personalizatuta, pues, yeah. Beste gauta. Kristo, grazia, de repente, nik TikToken ikuste ditut zuzenekoak, de repente, pues, agertzen zaizkit. Mitiko zu. Zer. Zuzeneko kikusti. Bani? Ostra, que talen mierda. Que dice? Ere txinuketa. Eh? Ostra, que dos esan. Ah, ostrena, bai. Ostra, baina hori asfaldi ez dara ikusten. Yeah. Bueno, ateratzen ezkit TikTok, zuzeneko batzuk, tipo, ba hori tarotistak kartak ateratzen, bai. Baina ezke, da como super show, osea, super bai. Preparatuta, en plan de... Carmen, bueno, Carmen, cielo, mira, yo te voy a literal, contar. Ta, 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 ta. No, pues mira, en el amor te voy a decir que... De mañana como, siguiente, Alicia. Leo por aquí, Alicia. Leo por aquí, Alicia, vale. Ahora voy contigo, cariño. Cariño, cariño, cielo, amor. Eta, batzutan chiclarekin. O sea, da como oso... Bai. En el amor, cielo. Veo relaciones tóxicas. No, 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 eso lo tienes que dejar, ¿eh, Alicia? Eso lo tienes que dejar. Holako, bueno. Sin más, comentate la inoense. Criston Showada, sin más. Imagínate, rey, yo soy un echín. Oye, no, ni coste. No, ven, venetan sabise con TikTok a ti. Y da sinuén. O sea, suele con... Bai. Quiero contura tu nintzen, venetan sabise con Azela, porque bueno, quiero este TikTok con tu bat de la Lo Lamento. Es aquí, sein de noveto, venetan sabise con Lo Lamento. Baina, de repente, da sinuén. Yo qué sé, Harry Mion. Yo qué sé, Carmen, esango didazu nola joango zaidan tal honetan. Eta, obviamente, zuen irakurtzen. O sea, a ver, irakurtzen. Siguiente, Benetan Zabit. Claro, claro, claro. Es que... Vale. En fin, bueno. Eta, bueno. Bueno, vale. Listo. Bye. Amaitxu da gainera. TikTok eta Rosali onarte. Sansa acabó. Zer diogu, zer dios. Bueno, aitzi. Zer diogu, zer diozu tartean gaude. Zer diozu tartean gaude, bai, oso no. Ikusi, bueno, ikuslek eta entzulek, eta, bueno, entzulek ez, ikuslek, ikusi dute, oian emakina bat dela, karetak eta dena egiten, hortze zer diogu, zer diozu. Bai. Zorionak oiane, four points for oiane. La super. Gure super. Vale, bueno, bigarren elkarrizketa zatean gaude, eta orain itzeingo du apur bat gehiago, eta, bai, tarotaren prozesua, zurea, pertsonala, porque bakoitzak berea izango du. Eta, bueno, bigarren parte hontan, kartei buruz egingo gunez berba, gero igual... Venga, txiki-txikia, eh? Gutzako, gero explikatuko. Gutzako tartetxo bat egon lehike. Vale. Vale. Lanzo ze personalizaue. Vale. Vale. Hori da urbigeraren da, no? Inurritegiaren da. Inurritegia pa balo motorrak. Bueno, ordun, kontauzuk itxosun prozesu, edo zelan itxosun, edo... Vale. Zelan azten da? Lehenengo gauza behar dut, siltasuneko toki bat, osea, ezin dut taberna baten, edo, ez, gure ez amarda, mai bat, eta jartzen geha paren. Osea, horrela ez, jarri barko nitzaren behar. Aurrez aurre. Hoi da, aurrez aurre. Paren. Eta, ni betiten dut lehenengo tirada bat orokorra, osea, zuk ezer esan gabe, eskatzen dugu aberkartak zena dizuen esan, zuri. Eta, hor, ba, esate izut, komentatzen dugu, eta gero jazuk iten dizkiazu nahi dituzun galderak. Txoin, hauen baino lehenago beti permisuk eskatzen ditut zure energiari, eta bai, lehen esan deguna, bos,
jartzen ditugu pauta batzuk, ez? Que los mensajes que vengan, tu alma esté preparada para recibir, vale. Que vengan de una energía de luz, de amor, todo lo que no venga de aquí no es bienvenido, o sea, vale. Pauta batzuk, orduan barajatzen dugu, zuk batzuk, ni beste batzuk, eta gero ya, pues, daude arauak samarritunez, nik egiten dutela, bas, iru montoi, berrez jaso, berrez barajatu, zabaldu, zuk aukeratzen duzu, beti buruz bera mailan, gero posizioak daude, eta posizio bakoitza bere esan nahi dauka, ez? Uh-huh. Pues, adibidez, hemen dago aholkuak, hemen pixka bat etorkizuna, baino ez prediktiboa izan gabe, leheno esan duguna. Eta horrela, uh-huh. Osea, berez, ez dugu gauza asko behar kartak, eta pixka momentuan egotea eta energia egotea hor. Eta inoz pasau batzu, imagina un honor zure konsulta jun eta zose supertxarra edo ikusti edo? Eta ez jakitxi, ostra, ez dakit esangotzetan edo ez? Beti esan behar dut. Bai, bai. Ez dut gordetzen ezer, porque leheno esan duguna ez. Ja. Ez que esan dugu prestau dela. Ja. Osea, indegu, oso, orazio bat bezala, nun esan dugun, que todos los mensajes que venga, tu alma esté preparada para recibirlo. Punto. Orduan, ni ez naiz inor, asumitzeko zu ez daudela presten zuteko hau. Porque ja, energia hori sortu dugu eta enei etortze zaitena preste egongo zea. Baina, inoz paso batzu, zoze konkretu txarra esatea adibidez bastakit, gaixotasun bat garatuko zu... Ez. Nola, evolutiboa da, anta. Claro, o sea, ez vale, da predikzioak eta gaixotasunak ez como mucho... Zakit, ba, estresa aukazu tripan akumulatzen zaizu. Ba, berdezu, como hori landu. Edo, ansiedadea ikusten dut hemen, baina ez dira gaixo... Ansiedadea gaixotasuna da, obvio, bai, baina... Bai. Ez izute esango... Ja, oza, ez da la kanker terminal. Inbizia bilabetetan, ja. Y punto. Bai. Ez. Ez que ez dakit eza hori egiten, eh? Osea, nahi ta ez nuen ikasi, osea, leheno esan dizuetena, osea, nola... jundan hau askotan, ba, ikasi nun... de las que salía bien. Bai. Gertzei dazu. Orduan, bai, da, imagina, dantza nahi dezula ikasi, eta probatu dezu, ez dakit, denbo, euskal dantza, tal, eta esaten dezu, ni euskal dantza. Baino, jendea konfunditzen du asko, beste dantza mota batekin. Da, hori, orduan, ni beti argitzen dute, tarot evolutibo, para estar mejor, behar balima dezu predikzio bat, oso larria, oso konkreta eta oso gaixetasuna eriotza eta nik aldizkizu pasa beste tarotista batzuk. De hecho, nei asko gustatzen zait. Nei bere lana gustatzen bazait beti pasatzen zut. Kontaktua. Nere kompainerak beti. Kontaktu, porque jakin in berda, nik oneaino bai, hau ez dut egiten. Eta derivatzen dut asko eta behaiek alrebez. Ez. Horrelako kez. Igual aurdun, ba bai, oialdi zute esan, agertzen da. Ui, ama. Baina... No, lo que nos faltaba, ya. Imagineta zait? No creo. Baina... No creo. Baina gutxinekoa, osea, ez da itasko agertzen, eta izan bar da oso konkreto. Baina beti aholkuak. Bai, kendu behar dugu, ni hortan inaiz saiatzen asko, kentzeko fantasia hoi de tarotista, de farandulera, de turbante, yeah. De te va a pasar esto, tal. Ez, yeah. Ez da, herramienta bat, hobeto egoteko, aholkuak entzuteko, eta pizkat argia sartzeko labideen, aklaratzeko nundik, hau dugu, hau, aholkuak goxok. Mm-hmm. Ostara, hori berez, oso ondo da, benetan, ondo, oza, ondo bideratu eskero da, kaso inezkero, imaginau, bi proiektu nartintza, eta ez dakizu nundi jo, olako kasutan? Bai, hoi bai, oza, hoi, oza, lana, dirua, eta amorzitos, bai, da, gehiena. Eta zein da, oza, a ber, tarotista izan nahi duen horrek, ze egin behar du, oza, no, ikasketak ze oinarritan... daude edo no, nola hasi daiteke pertsona bat honetan ikasten edo norri izan daiteke tarotista. Nere ustez bai, baino leheno esan deguna ikasi ezakezu teoria, baino gero landu behar dezu bai sentsibilitate hori. Hori, osea, hori entrenatzen badezu eta benetan sinestu, osea, tal
Bai. Baina bada eskola batik esteko, oza, bada eskuela tarotista. PDF.pdf, dokumento. Bai, azterketa, tarotista lehenengo azterketa bada, bai. Egongo dia kursoak eta horrela. Ni nere kasun etxen ikasi nun. Batez ere liburuekin. Nere kabuz apuntatzen ezakize bideoekin, tal. Ni hola ikasi nun. Bai, badaude, bueno, ni horrein kurtsito bat, naiz iten, ez du. Vale. Horrela ikasteko, baina ez dago unibertsitatea ez. Ja, unixe, ose, enabani magetan de repente lehioan, tarotista. Kurtsu bat, bai, badaude. Ja. Baina, bueno, da, nere ustez, rexa ez da, kartasko dia, kombinazio bakoitza, beste esan nahi bat dauka, oza, gustatu inbartzezu pila bat, eta dana bezala, gustatzen bat zaizu, sentitzen baezu, indezakezu. Mm-hmm. Osea, porque gaina, eske baliabideak dia, merkea da, mm-hmm. ez zu behar, pues, josteko makina, tela, yeah. Ta, ez da, kartita, kordun. Baina, mm-hmm. gogoa jarri basta jo. Eta bada olan karta supertxarren bat edo? Hori, orain igual kartetan zentratuko gara, bai. Posible bada kamara erakutsi, ba. Bueno, eta ez dakizema denpora dukun, segure horrako be. Baina, bai, bueno. Badago karta hola potenteren bat, nagusiren bat, edo guztiak daude maila berean. Daude bi multzo, osea. Vale. Hola, tarteko baraja, bueno, ditzen da amazoa, bai. Dauzka 78 karta. Eta 22 dia, arkano handiak, pertsonaiak esango nituzke. Adibidez, hemen bakarrik dauzkat hauek, pertsonaiak, bai, ez? Vale. Diala, pues, el loco, el mundo, iarria, eguzkia, papa, karroa. Dia, pertsonaiak. Hau da, ba, pelikuletako protagonista bat bezala, bere energia, vale. Bere energiarekin. Eta gero, 56 dia, palos, pues, burro bajo lasteko bezala, urreak, ezpatak, kopak, oza, dibidez ez. Ba, horrek harta oso guai xedi, eh? Oza, tipo, nik ez daukazulako diferenti. Habek dia tradizionalak, oza... Ah, behitxu. Bai. Vale. Aburreak, kopak... Erakutsi daiteke tipo la... Bai. Bai. A ber, habek dia Marsella, diala Frantziko. Eta, boze, bia, hau da, erkano handia, eguzkia. Hau adibidez da, az de kopas, oso polita, oza, oso ona. Vale. Orduan bi multzotan zelkatzen dira. Pertsonaiak, hau da, arkano handiak ematen digute energia bat superkompleto. Bakarrik karta batekin, ja daukagu pertsona baten energia bezala. Eta besteak diat, detallito, pues, urreak, pues, dirua, gauza materialak, fizikoak, mm-hmm. kopak, ba, maitasuna, emozioak, erlazioak, binkuloak, horrela. Mm-hmm. Bale. Hauek dia, bastok, proiektua, kreatibitatea, sexo, osea, gauza hori. Vale. Eta ezpatak, ba, da, gehiago, bale, mina, eta, pues, gauza, gertakizun pixka bat mingarriagok, eta ebai, inteligentzia, burua, como, lo mental, esango duke. Uh-huh. Orduan, horrekin jaiten dezu, pertsonai bat, eta gero ja dauzkazu detallitok, osea, informazioa daukazu de proiektos, de tal. Claro, bat bestearekin kombinatu, zau, oida. Gero... Vale, vale. Orduan, ikasten da karta bakoitza, baina bai behaien arteko kombinazio guzti. Uh-huh. Baina, bueno, ez da hain matematikoa, osea, azkenen jutentzia irakurtzen seitun, ez da ikasi behar hor. Ja. Yeah. Bai, baina, bueno, gero, neski intuizio asko dauka. Uh-huh. Bueno, ni desietan akarta probetako irati. Vale. Baina, esango gu, ez dugu lehengo irakurketa kompleto bat, ez? Ez. Egiten duzun irakurketa, betiko irakurketa, eta ze, proposatu genizunean, esan zen igun, ez! Ze, bueno, jatorre esan zigun, baina, ba, kontatuzuk, bai, ez da posible. Bai, ez, nire ustez, espazioa garrantzitsua da, oso politia ukazue, baina, ez amar du intimoa, niretzat bai. Garrantzia asko dauka, de hecho, ni beti etortzen zaitenean pertsona bat karta botatzea, beti esaten diot. Lasai, hau da, medikoa bezala, edo eta Las Vegas, ez? Hemen gertatzen dana, gurea da, ni beti sekreto profesional, porque irute zait basiko, hemen ateratzen dira, zure barrumek, inkluso, batzutan oso esentzialak dian gauzak, ja, eta
ez zaitu iruditzen, ba, lekua danik. Horregatik esan nizien. Bai, oza, ulergarria oso. Eta profesionala bai, txezura aldetik. Claro, bai. Eta gero, bestaldetik bai, ba, leheno esan deten bezala, nik kartak benetan botatzeko, egin behar geha kontzentratu, denbora behar da, ordu bat izaten da, orazio batzuk egin behar ditu, dana ondo ateatzeko, tal, tal, tal. Bai. Baina, bueno, nola badakiten, gustatzen zaizuela, bai. Xalxita. Eta aparte, tarotaz. Bueno, eta interesatzen zaigu, oza, sea, ez da por el show. Ez, bai, ez, ez dakitez dala. Pillo bat. Zer, niri es, gaur esango didazun zera hau, bueno, ya, se me va a clavar. Niri be, bai, hombre, kontu si has ato... Bueno, es... Ez, bakizu, ez da predictiv, ez da zera. Bai, bai, eta ez da... Ez hartu tirada pertsona albenetazkoa da. Egingo dugu bakarrik, hemen... Bidaleno erakutsi ditugunak, hemen daude dana, kiruroita mezortzi kartak, detailitokin eta dana, eta hauek hemen dauzkaz separatuta bakarrik arkano handiak, diala pertsonaiak. Vale. Orduan, aterako dugu bakarrik, iruditzen bazaizue, aukeratuko duzue bat, pixkat ikusteko ze energia daukaten bakoitza, baino ja. Vale. Eta gero, karten nahi balin baituzu beste gumaten ondo, ingo deu, baino, kamara, kamara gabe, eta konsulta, eta bintxantzate. Eta... Bai, bai, claro. Bai, bai, bai. Vale. Perfektizimo irati, bai, esker. Bazu gara jatu eta nahi zunen, utzi hemen. Ah, baina behitxu barik hartu biot. Bai, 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 claro. Bai, bai, bai. Hombre, claro. Ani pentsanean bat aukeratu tipo, grixen guztetena. Vale. Listo. Hauxe, venga. Venga. Hala. Eta, bueno, venga, ez, banaka. A ver. Babida eroa, ateatzen zaitu. Que loquita! Loquita! La loquita! La loquita! Me encanta. Bai, egizetan, azteon tan bastante loquita ando. Vale, muy bien. Beti, bueno, loquita. La carta bat superpolita. Baraja honetan da, hogeita bi, azkena. Baino, Marseillan, ni gello gustatzen zaitu numerologia, hau da, zero. Hau da, un inicio, dago... No, la persona jak dia ni beti lotze ditut como pelikula bateko persona batekin. Hau da Peter Pan. Ojo! Ni horrekin lotzen dut energia mota hau. Dala, ez du lagaldu inozentzia, ez du lagaldu zure barruko umetxoa guen dikandagola disfrutatzen eta egon gara. Men esaten dizu daukazulean. Zokietela, zer? Norbait. Superpendiente, zultaz, ose, como... Baina, en plan, ondo, eh? Ba, etxakurtxo bat da, da, superfiel betirako, ez, zuri behidatzen, eta zu hemen biluzek zaude, kartatan arropagabe egotea bakarrik da, askata, oza, aske, sentitzen zehala, ja, ikasi dituzula lotxak, tal, kentzen, ja, zaude aske, loretxoekin, ja, esta. Begia da, karta dago la pizka bat urdina, orduan, pues, izan daiteke daukazula buruan, zerbait. Raiadita txiki bat, baina kenduko ezu. Ah, super alaia. Vale. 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 Bueno, identifiketan ja, nagis esan, momentu honetan. Bai. Baina bai, hau ez dala, benetan, bai. Karta. Baina, bueno, nire gustabaten nire laburpena da, que loquita. Que loquita. Bueno. Que loquita, oida. Genekien gauza bat. Ya, tal cual, ez? Baina ondo, porque claro, raro izabaletake, que te hubiese salido, yo que sé. Ez hau da, orain dago katzun energia, pues así, como de niña, oso bolita dala. Que guai. Eta esango nizuke mantentzeko, ez? Osea, azkenen umetxoa, barrun daukagun umetxo hoi ezaztea. Ai, que no me salgas eskeleto. Que no me salgas eskeleto. Que guai, eskerrik asko irati. Zuri. Urdurina. Ai! Uruz bera, Bai. Irati jatorti, no. Bai, bai, bai. Dago superrona, no, barkatunik ezatea, porque nik egin duzu. Zaitzi berekin dago. Ai, etxen egin da gaina, kirien. Itzela da itzitxu. Ez que makina basa, Makina batz. Bale, ba. Eta hankak ezin dia... Bueno, berdin du. Osa, nola jolazten egian. Vale. Baina, ondo vale. Iten deunen, esango izu. Eta hankak ezin dia gurutzatu vale. Energia pasatzeko. Bale. Bale. Ondo da. Pues bida... Zer da? Aki, hau da como de sirviendo. Bida... Tink, hau da. Vale. Oso polita da. Hau da... Zenbakia da bat, ordun da inizioz. Zu bezala, pixkat 0 eta bat, como hasiera bat bezala, ez? Eta esate izu, ja, nola, esate, landatu dituzun lorek, ja, atera diala, ez, begira. Eta, hau da karta bat daukara, el mago, osea, da magia, da, lortuko dituzula zure gauzak, eta de hecho daukazu hemen zerua irekita,
infinito batekin, como vale. Idea onak dauzkazu, jetxi, idea, o sea, vale. Porque daukazu pizkazu rumillo de mogollón de de ideas y de proyectos, ta, esateizu, ba, in, jetxi, eta hemen ikustezu kartita dauzkala, bai. Hola, en la manga, pues tengo unas en la manga, bezala, como suerte, así que guay, men chulita, chulita. Vale, chulita, sabe, chulita. Eta oso, zure fondoa da gorria, o sea, badago, hay pasión, gogok, tal, vale. Bai presencia, como que hori lortu ezula, ya es, como seguridad de hoy, lo que sea. Orzabete, vale. Eta guai dago zenbakia antzeko atea zeizuela, bi hai hasiera bat bezala. Así que a tope. Lo quita está sirviendo ya. Combinación perfecta. Qué guay. Vale, eso es. Es que rico. Oian ez dura duzu, karta bat. Venga. Vale. Venga, aukeratu bat. Xixes a DJ. Vale. A ver, loquita sirviendo. De repente, a ver. Oyan se amarra la voz de la cordura, la que dice, vale. A ver, el músico de... Vale. Oiga. A ver. ¿Veitu no la barajatzen duen? Mírala, la que sabe. Ya, Mendic. ¡Ay! ¡Ay, Oia, es que ves, compatibilidad de altu dauke. Ah, ves, pistis, urdina, pa... Es que betiko estaren egunero agertzaten. High compatibility, oiane. Ves? Beti. Betu kartak daudela, eh? Bai. Ba, justo berdina. Ba, 0-0 eta bat, en plan, ez 0 guai dago, eh? Porque tarotan 0 ez da gutxi, da borobila da. Da, zi, o sea, es un ciclo, es politxa da, biguña, ez, azkenen borobila. Baina zaudete hor... Zerbait sortzen, ez? Osa, argi dao. Amor. Baina 0-0 bat, ez? Es que no se ha salido a una hogei eta yeah. Bestea bi. Yeah. Así que oso ondo. ¡Qué guay! Energia harmonixan gakariz. Energia antzerako. Bueno, depende una. Ligi azaleketan arrapatzen baina zu, harmonia gutxe, baina. Baina, bueno. Bueno, gaur larun bat da. Bai, bai. Yeah. Aizan daiteke, eh? Bai, bai. Bueno, hau atemporala da. Eso. Ya esate duguna beti, atemporalidadea. Edo nos ikusi leike. Bai. Bueno. Urrengo tartean, entzungo dugu gure super entzularen galdera. Entzulearen galdera. Bueno, entzulearen galdera. Amaia Jorge entzulea galdetuta, lehen galdetuzkule, barri nentzunko gu. Hau, Amaia. Kaixo neska, haunxe da, aste honetako galdera. Zein da zuen amets zapuztuaro frustratua? Buixo! Ai, Amaia, zelako originala da, beran, zelitzen ze mota bende, matxin txaltu. Bai, eski zema dauka, baina ez zait ateratzen. Bueno, irati, zutako da galderi. Zein dan zure amets frustraue? Super argi dauka. Amiga, a ver, bueno. A ver. Da, abeslaria izatea. Bai, Baino, obviamente, osa, da... imposible. Hau txafalta zaizu. Txartu kantetosu. Esa? Txartu kantetosu. Oso. Bai. Oso. Jo. Baina impresionante. Baina... Bueno, autotune. Esa noreta que xate ziten. Tienes poca voz y desagradable. O sea... Joe, pero... Baina, botza normala dukezuta. Baina, gero... Gaizki, ni saiatzen naiz dutxan, aspiradora. Eta o sea, keba. Vale. Karaoketan lehenengoa, beti. O sea, lotxa gutxi. Bueno, gauza, esango zut, actitud importantiena da, eh? Oida. Ja. Yeah, lotxa gutxi. Ja. Yeah. Bueno, besterik gabe. Ba, listo. Bai, bukatu dugu. Amaitxugu. Bai. Oparitxo bat. Oparitxo bat, bai. Oparitxo bat. Gure superrajo. Ah, otxe dauka. Oparitxo bat. Zutzako. Oparitxo. Bien. Bizikleta nahi luna. Bizikleta benetan zabizelo. Todo mi imaginas. Que guay, eskerrik asko neska. Bai, taza bada, que guay. Super ondo explicoso, super interesante izan da. Jo, gainera, loquita, sirviendo, loquita. Bai, es un poquito. Bai, oso guay egon datala. Nik uste tentzule jo asko gustoko. Bai, nik uste baiet. Que guay, pa, bueno... Bazkalduko deule horretan. Bai, kara, entzulei esango diegu. Mene, kamaratzean esan dugu geratuko garela bazkaltzeko legorretan eta gero joango gara, ba hori, karteo hortara. Al karteo. Ez al revés, lehenengo karta. Eta gero bazkaldu. El karteo, da gero, el cotilleo. El cotilleo. Lehen esan du male. Tiki, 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 tiki
Ba, eskerrik asko Irati. Bai. Eskerrik asko bai entzulie. Bai. Y a la super. Placer bat da, hemen txegotea beste behin, maite zaituztegu. Sin más. Emon like, suscribidu. Suscribatu. Suscribatu. Eta bai, sin más. Agur. Ta, o sea, tampoco... Agur.